Esnatu zara gaur atzo. Ondo esnatu geha. Bueno, atzo nahiko ondo juntzan, egia da maiera pixkat arazoz Josita Gontzala, engantzai horrekin, eta bueno, baina ez, ondo esnatu geha. Esan daiteke aurreko 3 etapa hauek izan direla, denbora ez galtzeko, ezakit gaurkoa denbora irabazteko izan daiteke. Bueno, ikusi beharko da, nola juten den etapa, isaldia zein juten dian isaldian, zein kontrolatzen duen etapa, eta azkeneko igoera eta jetxiera horrek batez ere ia nola hartzen duen tropelak, ez. Hor izango duzuela Esturiana, ordu laurden pasatxoko igoera bat, apurtzeko moduko alda? Hombre, bi partetan banatu genezake igoera, ez. Lehenengo partea oso gorra dauka, baina egia da baita bigarren parte hori gurpilan juteko oso erosoagoa dela eta agian ez dela hain erresa puskatzeko, baina danak abiadurak ematen du, ez, etapa nola juten den eta igoera ere nola joaten den ikusi beharko da eta saiatuko gara ahalik eta horrean egoten. Jaitsierak eta gaintsariak gaur ere gako izango dira, ezta? Bai, ikusi eta nolarian burrukatzen, hain segundu gutxitan gaude denak, hemen segundu guztia dira garrantzitsuak eta zuk esan bezala bai bonifikazioak eta jaitsiera ere aurrean jaisteak bere garrantzia izango du, nahiz eta lehor egon oso teknikoa da jaitsiera eta behin bera iritsita helmuga ia gainean dago. Eta irabazteko ikusten duzu zeure burua? Hombre, nik uste beste favorito batzuk badaudela egokiagoak, baina esan dizutena, dana ikusiko da etapa nola joten den. Asko buskatzen bada, mugimendu asko balin badaude Asturianan gora edo bera, ikusiko da berre nola joten den karrera. Eskerrik asko eta zortea. Eskerrik asko.